Protestak existitzen direnetik eta mundua sortu zenetik, emakumeak beti matxinatu dira berdintasunik ezari, bazterkeriari eta pobreziari aurre egiteko. Zeregin horretan, sarri baliatu dute greba bidean aurrera egiteko eta gizartea eraldatzeko. Usta ederra jaso dute grebei esker, eta usta oparoagoa jasoko dute oraindik ere. Ordea, idatzitako historian ikusezin egin dituzte emakumeen ekarpenak. Muzin egin diote Andreek, batez ere zaurgarritasun egoeran zeudenek, gatazka politiko eta sozialetan sustatzaile eta eragile gisa izandako rol esanguratsuari. Bada, erakusketa honen helburua da, bizipen kolektibo hoietako batzuk hansturatik ateratzea eta aldarrikatzea pasarte hoiek ere gure memoria historikoaren ezinbesteko parte direla. Gaikako ibilbide kronologikoa egiten du erakusketak. Emakumeek 19., 20. eta 21. mendean egindako zenbait mobilizazioren berri ematen du. Ezinezkoa zitzaigun jasotzea emakumeak tarteko izandako borroka guztiak, baina lortu dugu biltzea historian zehar egondako askotariko gatazka, mobilizazio mota eta grebatan parte hartu duten emakumeen balorazioak. Izan ere, produkzioa geldiarazi dute emakumeek hainbat aldiz, kalea hartu dute, goz eta egarri grebak egin dituzte. Zenbait mendetako borroka etengabea egin dute Andreek emantzipazioaren alde. Eta historian zehar pilatutako bizipen horiek guztiek esanahi berria eman diote greba kontzeptuari. Egindako lanari esker gainera, borroka politikoaren ardatz bilakatu dira bizitza eta emakumeak. Sekula agortzen ez den inspirazio iturria dira. Orainaldiko bidegabekeriak indartsu zanpatzen dituzte, eta etorkizunak ekarriko dituen borroka ugarietarako bidea argitzen dute. Deusburiko artile lantegietan greba egin zuten 1875. Bertan lanean ari ziren emakumei soldata 10% jaitsi nahi izan zietenean ugazabek. Greba batzordea eratu zuten Anna Booth, Kate Conran eta Anneliese Eulek, azkena batzordeko idazkaria. Emakumeen sindikatu ligaren jarraitzaileen laguntzari esker, hilabete baino gutxiagoan 1200 librako erresistentzia kutxa egitea lortu zuten. Langileen elkartasuna ere aldarrikatu zuen batzordeak, eta 8 esteren buruan aldeko akordioa lortu zuen. Deusburiko eta bertako barrutiko artile eulen elkartea ere eratu zen. Ehungintzako artile astunaren sektorean, iraunkorki martxan hasi zen lehenengo sindikatua izan zen. Gerora, ehungintzako langileen elkarte orokorra izan zen. 19. mendeko langile mugimenduaren mobilizazioa aitzindarien artean aipatu beharra dago zigarrogileen kolektibo handiak egindakoa. Garaiko herrigune handietako hauze zumenetan bizi ohi ziren emakume gazte haiek. 1889ko martxoaren 8an Santutzuko emakume zigarrogileak matxinatu egin ziren lantokian bertan eta auzo guztiak geldiarazi zuen grebari ekin zioten. Artean, 13 ordu baino gehiago lan egin bar izaten zuten, eguneko peseta erdi baino apur bat gehiagoren truke. Egoera jasanezina egin zitzaienean, amorru guztia azalaratu eta lantegiko makinen eta arduradunen kontra jo zuten. Eraikineko leiho batetik bota zuten gizona eta larri zauritu. Zenbait eguneko gatazkaren ostean eta hainbat emakume atxilotu eta gero, gobernadore zibilak berak esku hartu behar izan zuen. Bere gain hartu zituen grebalarien eskaera batzuk. Grebaren osteko urteetan zehar ere, antzeko gatazkak egon ziren Madrilen, Sabadellen, Gijonen, Sevillan edo Kadizen. Langile mugimenduaren lehen saialdietako bat izan zen hura, eta Bizkaiko oroimen feministaren mugarrietako bat. Ekonomietan, zuen garrantzia azpimarratzeko ere aztertu izan dute Santutzuko fabrikako gatazka. Errusiar emakumeen borroka mugarri izan zen iraultzen historian. Clara Zetkin sozialistak emakumeen boto eskubidea aldarrikatzeko, 1910ean zuzendutako mugimendua izan zen, hain zuzen ere, martxoaren 8an ospatzen dugun emakume langileen nazioarteko egunaren ernamuina. Dataaren 7. urteurrenean, Petrogradoko Bibor auzoko ehungintzako emakumeak lantegietatik irten, 100 pikete antolatu
eta tailerrez tailer joan ziren. Liskarrak sortu ziren poliziarekin eta armadarekin. Egunean, 12-13 orduz lan egiten zuten prestakuntza gutxiko emakume haiek, ingurune guztiz osasungaitzean eta soldata oso txikiaren truke. Elkartasuna, gizonen laguntza eta Europako gerra amaitzea aldarrikatzen zuten. Hilabete gutxi batzuk geroago, Errusiako iraultzak eztanda egin zuenean, paper erabakigarria izan zuten. Klase aldarrikapenak eta emakumeen zapalkuntzari lotutakoak bateratzeko eskatu zuten Zetkinek eta beste emakume batzuek. Tartean, Alexandra Kollontai agitatzaileak. New Yorkeko 1909ko greban, 20.000 altxamenduan, New Yorkeko alkandora fabriketan lan egiten zuten emakume juduak izan ziren protagonista batez ere. Amerikako Estatu Batuetako emakume langileek ordura arte egindako grebarik handiena izan zen hura. 1909ko azaroan hasi zen. Clara Lemlichek eta emakumeen jantzigintzako langileen nazioarteko sindikatuak zuzenduta eta Ameriketako emakumeen sindikatuen Liga Nazionalaren babesarekin. 1910ko otsailerako, soldatak, lanbaldintzak eta ordutegiak hobetzea lortu zuten Ameriketako emakumeen sindikatuen Liga Nazionalekoek. Greba amaitu eta urtebetera baina, sutea egon zen, eta 156 lagun hil ziren, gehienak emakume italiar eta juduak. Ezbeharrak astinaldi itzela eragin eta eztabaida gartsua piztu zuen, baldintza arriskutsu eta prekarioetan lan egiten zuten emakume etorkinen egoerari buruz. Emakume langileek Bartzelona geldiarazi zuten 2 astean zehar. Lantegiak, dendak eta antzokiak itxi zituzten bizitzaren garestitzea salatzeko. Iraultzaren txinparta piztu zen hornigaien batzordea delakoak, Junta de Subsistencias, ikatzari ezarri zionean merkatariek onartzen ez zuten prezioa. 1918 hasieran, Amalia Alegrek manifestaziora deitu zituen emakumeak. 500 baino gehiago elkartu ziren, eta goze gara, hornigaiak merkeago nahi ditugu aldarrikatu zuten. Bidean aurkitu zuten guztia ixten joan ziren, eta emakume langileak askatzen manifestazioan parte har zezaten. Grebarekin bat egin nahi izan ez zuten establizimenduei berriz, harriak bota eta erakusleioak apurtu zizkieten. Rambletan gora eta behera zebiltzan tranbiak ere geldiarazi zituzten, eta bertan zijoazen emakumeak jeistera eta manifestazioarekin bat egitera gonbidatu zituzten. Manifestariek errepresio gordina pairatu bazuten ere, ez zuten atzera egin. Milaka emakume irten ziren kalera, hiriko zenbait puntutan. 25 andre baino gehiago larri zauritu zituzten gobernu zibilaren ate aurrean poliziarekin izandako istiluetan. Hala ere, 20.000 emakume baino gehiagok paroa egin zuten hurrengo egunean. Artean, antzeko prozesuak izan ziren penintzula osoa, Madrilen, Koruñan, Alicanten eta Malagan esaterako. Greban zeuden lantegietan, gizonek ere gelditu behar izan zuten. Emakumeen faltan, ezinezkoa izan zitzaien produkzioa aurrera ateratzea. Agintariek, gerra egoera ezarri behar izan zuten, gauzak beren onera itzul zitezen. Zenbait astez borrokatu eta gero, grebalariek lortu zuten aldarrikapenetako batzuk betetzea. Ehundegietako langileen 50% inguru, 14 urteko emakumeak ziren 1910ean. American Wool and Companyk zeukan ehungintza industriaren erabateko kontrola. Sasoi hartan, emakumeen egoera izugarria zen. Astean, 60 ordu baino gehiago lan egin, eta $8.76 kobratzen zuten. Bataz bestean, 39 urteko bizi itxaropena zuten, eta emakume langileen herena baino etzen iristen 25 urte betetzera.
1912ko maiatzaren batean, gainera, lanaldia 54 ordura murriztu eta soldatak asko jaitsi ziren. Egoera horren aurrean, Poloniako emakume talde batek martxa antolatu zuen. Soldata baxua emakume guztiak kalera lelopean. Grebalarien artean, Rose Schneiderman agitatzaile sozialista eta feminista zegoen. Gerora, New Yorkeko emakumeen sindikatu liga zuzendu zuen. Harena da arrozin greba esakunea. Martxariekin eta hurrengo gunean 20.000 andre baino gehiago batu ziren grebara. Haien bizi baldintzak hobetu zitezela aldarrikatzeko. Handi gutxira soldata 20 igotzea lortu zuen. Amerikar Estatu Batuetako gogoratunetakoa da Ogi eta Arrosen greba. Haren protagonistak izandako emakumeek kantatutako olerki indarrea da oraindik ere. Aintzinagoa zaintzina gizonen alde ere. Andreen umeak baitira guk zainduko beti ere. Ez gara neketan biziko erori arte hilotzak. Gozez gorputz eta bihotzak. Eman ogia eta arroxak. As we go marching, we battle too for men. For they are women children and we mother them again. Our lives shall not be sweeted for birth until life closes. Hearts starve as well as bodies. Give us bread, but give us roses. 1929an egin zuten estanda soldata altuagoen eta 40 orduko lanastearen aldeko aldarriek Gastoniako ohia lantegian. Grebari ekin ziotenean, 12 orduko lanaldiak egiten zituzten, erritmo gero eta biziagoan. 3 asteko grebaren ostean, matxinada etorri zen. Guardiek, baioneta eta guzti, emakumeak aurrean zituen armarik gabeko jendetzaren aurka egin zutenean. Greba kate itzela eragin zuten gertakari haiek. Hain itzela, non gobernadoreak, izututa, Guardia Nazionala deitu baitzuen. Dozenaka pertsona atxilotu bazituzten ere, grebalariek ez zuten amore eman. Ella May Wigginsek ere bat egin zuen grebarekin. 9 seme alaba hasi zituen Ella Mayk, laguntzarik gabe. Haietako 4 kukurruku estulaz hil zitzaizkion. Sindikatuaren kontu hartzailea izan zen, baita bozeramaile nagusietako bat ere, eta senatuko eztabaidetan parte hartzera heldu zen. Protesta kantak ere egin zituen, The Mill Mother's Lament, mileko amaren hauena unkigarria adibidez, grebetan abestu ohi zuten. Enpresariek kontratatutako gangsterrek hil zuten, Gastonian espetxeratutako grebalarien aldeko manifestazio batean kantatzera zijoanean. How it grieves the heart of a mother, you everyone must know. But we can't buy for our children, our wages are too low. Amontzat zein den mingarria, adi ezazue ondo. Gure umeak ezin zaintzea, soldata basuegiak ditugulako. Mila 1937ko otsailaren 27an, eseritzea eta eraikina okupatzea erabaki zuten Detroiteko Woolworth saltegi handietako emakume langileek. Egun batzuk lehenago, altzamendua izan zen handik hurbil zegoen General Motorsen lantegian. Bertan lanean ari ziren 150 emakumeek haien aldarrikapenen zerrenda eman zioten arduradunari. Besteak beste, zer askatu zioten, lanordu bakoitzeko 25 zentaboei beste 10 gehitzeko, 8 orduko lanaldia ezartzeko, uniformeak eta horien garbiketa zerbitzua doan izateko, eta grebalariek errepresaliarik ezpairatzeko. Lehen aldia izan zen, inguru hartan lantegietatik kanpoko greba egiten zutena. Gatazkaren 2. egunean, emakumeak post-posik jarri ziren, jakin zutenean Detroiteko saltegiko emakume lankideek ere greba egingo zutela. Hotelen sektoreko beste talde batzuekin batera. 7 eguneko grebaren ostean eta boikota herrialde osora zabaltzeko mehatzupean, enpresak grebalarien aldarrikapen guztiak onartu zituen. Garaipen hark beste greba batzuk ekarri zituen, azkar batean hedatu ziren lurralde osoan zehar. Gaur egunera arte, Amerikar Estatu Batuetako sindikatuen historiako grebarik ezagunenetakoa da. 20 urte geroago, beste borroka bat egon zen Woolworth saltokietan,
langile afroamerikarrek bertan bazkaltzeko eskubidea aldarrikatu zuten. Erresuma Batuko oroimen feministan mugarria da Fordeko emakume jostunek 1978an egindako greba. Urte hartako ekainaren 7an hasi zen, honako hauen zuzendaritzapean: Rose Bowland, Eileen Pullen, Vera Sain, Gain Davis eta Sheila Douglas. Emakumeak kalera irten ziren ez zeudelako ados ordura arteko sistemarekin. Andrei lanbide gaitasun txikiagoa aitortzen zieten gizonei baino, egindako lana aintzat hartu gabe, eta ondorioz 15% gutxiago kobratzen zuten. Egoera horri aurre egiteko autoprodukzioa geldiarazi zuten, eta grebariekin eta 3 astera 8% igoera lortu zuten. Beste emakume batzuentzat eredua izateaz gain, 187 emakume jostunek lortu zuten sexu arteko soldata bereizkeria debekatzen zuen soldata berdintasunaren akta sinatzea, 1970an. Gero, 1975an, hura Erromako itunean sartu eta aplikatzen hasi zen. Forden kasuan baina, soldata parekidetasuna esen iritzi 1984 arte. Emakumeek 6 asteko beste greba bat egin zuten arte hain zuzen ere. Borroka ziraragarria hark bestalde, zenbait musikalan inspiratu ditu, eta pelikula bat ere bai, Men in Dagenham. Garai hartako grebalari batzuek, Eileen Pullenek adibidez, jarraitzen dute emakumeen eskubideak aldarrikatzen. Mila 1971ko azaroaren batean, Washingtonetik egindako deialdiari erantzunez eta dozenaka mila etzeko andre irten ziren kalera Amerikako estatu batuetan, bakearen aldeko greban parte hartzeko. Kaleak hartu zituzten, herrialdeko 71 hiritan. Bela Abzug eta Dagmar Wilson izan ziren ekimenaren sustatzaileetako batzuk. Karrera atomikoaren eta armagintzaren kontra zeuden emakumeek manifestazio egin zuten. End the arms race, not a human race, lelopean. Azkendu armagintza karrera, ez giza arraza. Egun hartantze, hasi zen Women Strike for Peace mugimendua, gerra hotzean zeharkako gizarte mugimendu garrantzitsuenetako bat. 20. mendeko feminismoaren olatu bien artean kokatutako Women Strike for Peaceko emakumeek mobilizazio proposamen irudimentzuak egin zituzten. Umorea eta lankidetza ardatz hartuta, erakunde horizontal eta gutxi antolatua eraiki zuten. Askotan, eskarmenturik ere ez zuten aktivisten komunitate harmoniatzuan oinarrituta. Ama arduratsuaren figura bilezia handiz baliatu zuen kolektiboak, genero arketipo horri mobilizazio gaitasuna esleitu zioten, eta indarrean mantendu 60ko hamarkada ia osoan zehar. Vietnameko gerraren aurkako protestek gora egin ahala, gero eta protagonismo handiagoa hartuz joan zen taldea, bereziki taldearen sortzaile eta nazien sarraskitik bizirik irtendako Alice Herzek, Vietnameko gerra arbuiatzeko bere buruari sua eman eta gero Amerikako estatu batuetan bertan. 60ko hamarkada bukaeran banatu ziren, eta kidetako asko mugimendu feministara igaro ziren. Aipatzekoa da, era berean, gehienek hil arte konpromiso bakezaleari eutsi ziotela. Mugimenduari buruzko hainbat ikerlan daude eta baita webgunea ere. Izen hori duen saria ere badago, eta Berlinen Alice Herzen omenezko plaza dago. Mila 1975 emakumeen nazioarteko urtea izendatu zuen Nazio Batuen erakundeak. Ekarpen handia izan zen feminismoaren bigarren olatu izenarekin ezagutzen dugun horretarako. Islandiako emakumeak batu eta zenbait jarduera egin zituzten, haiek ekonomiara eta gizartera egindako ekarpenak aldarrikatzeko. Topaketetako batean sortu zen emakumeen greba antolatzeko ideia. Red Stockings, media gorriak, talde feminista radikalaren ekimena izan omen zen. Helburua agerian ustea emakumeek etxe barruan zein kanpoan planto eginez gero, gizartea geldiaraziko zutela. Azkenean, emakumeen egun librerako deialdia egin zuten. Herritarren 80% baino gehiagok egin zuen bat, eta hitzordua historikoa izan zen. 5 urte geroago, 1980an,
Reykjavikeko kaleetan zeharreko manifestazioan egondako emakumeetako bat, Vigdis Finnbogadóttir, izan zen Europan egondako lehen emakume lehendakaria. Bera izan zen era berean, munduan demokratikoki hautatutako lehen estatuburua. Mila bederatzireun eta hirurogeita hamasei eta 1978 bitartean izandako lan gatazka da Granwick-ekoa. Aurrez aurre jarri zituen Granwick laborategien enpresa eta bertako langileak, Britainiar Inperioaren kolonietatik Erresuma Batura iritsitako emakume etorkinak ziren gehien bat. Gatazka krudela izan zen, 550 lagun baino gehiago atxilotu zituzten. Komunikabideak sarri eman zituzten poliziaren eta manifestarien arteko liskarren irudiak, eta sentsazionalismo handiz jorratu zuten gaia. Harritu egin ziren, saridun grebalariek erakutsitako zitalkeriarekin. Emakume langileek pairatzen zuten esplotazioa agerian usteaz gain, enpresaren eta beste sindikatu batzuetako ordezkarien arrasakeria ere azalaratu zuen protestak. Jaia-Ben Desai sindikalista izan zen grebaren buru, gatazka amaitu eta gero ere amaiera datarik gabeko gose grebari ekin zion. Egindako lan frenetikoari esker, hilabeteetan zehar egunkarietako azalen protagonista izatea lortu zuten Granwickeko emakumeek. Babes handia izan zuten zenbait sektoretan, baina ere erabat militarizatutako poliziaren errepresio gogorra pairatu zuten. Gainera, enpresak muzin egin zien haien eskaerei, eta ez zuen haien sindikatua aitortu. Gaur egun, atzera begirakoa eginez gero, jotzen da Granwickeko greba inflexio puntua izan zela Erresuma Batuko lan munduaren bilakaeran. Lehenengo aldiz, agerian jarri zen emakume etorkinek genero, klase eta rasagatik pairatutako diskriminazio espezifiko intersekzionala. Lan ugari argitaraturik da horren inguruan, zenbait dokumental, online eskuratu daitekeen komiki bat. 2005ko abuztu hasieran ekin zioten gay gurmeteko emakumeek grebari. Londresko aireportua izan zen epizentroa. 70ko eta 80ko hamarkadetan zehar soldata oso txiki baten trukean kontratatutako Indie iparraldeko landa eremukoak ziren protesta egindako emakume gehienak. Grebarekin hasi zirenean, 60 urte inguru zituzten. Konpainiak zorrotz jokatu zuen, atoan kaleratu zituen. Grebalariek, orduan, neurri disruptiboak hartu eta lortu zuten Heathrowko aeroportua blokeatzea 48 orduz. Enpresak horri erantzuteko borondatezko baja plana abiarazi zuen. 50 emakumek baino gehiagok planari uko egin eta borrokan jarraitu zuten. Dena dela, haien aleginak ez zuen arrakastarako behar besteko jartzunik edo babesik lortu. Duela urte batzuk elkarrizketa egin zioten liskarez ezagun hartan parte hartu zuen emakumeetako bati. Zera erantzun zuen galdetu ziotenean ea zelan gustatuko litzaiokeen jendeak gogoratzea haien borroka. Gustatuko litzaidake jendeak gogoratzea langile edadetuak izan zirela borrokan aritutakoak. Gogotik lan egin arren, enpresak kalera bota zituen, eta sindikatuak antze utzi. Tratu bidegabea jasandako emakume hasiarra naiz. Haien kontra borrokatu nintzen eta lortu nuen neure bizitzarekin aurre egitea eta lan hobea lortzea. Nahi nuke jendeak alasi gogoratzea gertatutakoa. Eskubide zibilen eta lan eskubideen aldeko aktivista afroamerikarra izan zen Hattie Canty. Alabamako herri txiki batean jaio zen, 1933an, eta Amerikako Estatu Batuetako sindikatu bururik garrantzitsuenetakoa izatera heldu zen. Senar ustekabean hil zitzaionean, 8 seme-alaba zituela, Las Vegasera joan zen Hattie, bertako kasinoetako hoteletan lan egitera. Han zegoela, lan prekarioenak egiten dituztenen lan eskubideen aldeko borrokalari sutsua bilakatu zen 80ko eta 90ko hamarkadetan. Hoteletako eta sukaldeetako langileen lokal 226 sindikatuko buru hautatu zuten. Lortu zuen 94 herrialdetatik etorritako jendea bateratzea, eta 6 urte eta erdiko greba egitea, gaur egunera arte Amerikako Estatu Batuetan egin den luzeena. 20. mendean jantzigintzaren sektorean egindako grebarik handiena izan zen
New Yorkeko Chinatowneko emakume jozkinek 1982an egindakoa. Urte hartan jantzigintzako emakume langile nazioarteko sindikatuko 20.000 emakume baino gehiago lan egiten zuten hiriko 500 ehungintza lantegietan. Gehiena Hong Kongetik eta Txina hegoaldetik etorritakoak, eta uko egin zioten enpresarekin hitzartutako lan baldintzak berritzeari. Huraxe izan zen gatazka luzaren abiapuntua. Urte bereko ekaina izan zen garailatzena. Milaka emakume irten ziren kalera, Columbus Parkera, bidaialdi desberdinetan. Asiar emakumeek Amerikako Estatu Batuetan zuzendutako lan gatazka handiena izan zen. Hasieran, zurien iritzi publikoa emakume haien kontra jartzen saiatu ziren botere faktikoak, kontu etikoak aipatuta. Gerora ordea grebalarien baldintzak onartu behar izan zituzten enpresek, aipagarrienak ordaindutako oporretarako eskubidea eta sindikatura afiliatutakoa kontratatu beharra. Gatazka irabazteaz gain, ILGWU izan zen emakume etorkinei laguntza emateko legezko zerbitzua martxan jarri eta enpresa eta elebitasuna eta hizkuntza irakastea eskatu zuen lehen sindikatua. Emakume haietako batzuk, Mai Gintzenek adibidez, lan handia egin zuen langileen legezko babesaren alorrean, eta erakunde berriak ere sortu zituzten. Adibidez, Asia Ozeano Barea Amerika Lanerako Aliantza, APALA, jatorrizko ingelesezko sigletan. Egiptoko lider feminista izan zen Doria Safik. Parlamentuan ere jardun zuen, 40ko eta 50ko hamarkadetan, asko jardun ere. JK aritu zen emakumeen eskubideen alde, eta Bint al-Nil Egiptoko elkarte feminista sortzen ere lagundu zuen. 1954an goze greba egin zuen, salatzeko Egiptoko konstituzioa idazteko batzordean ez zela emakumerik egon. 2 urte geroago baina lortu zuen testuan emakumeen boza jasotzea. 1957an beste goze greba bat egin zuen. Israelen okupazioaren eta Nasser generalaren diktadura militarraren aurka. Etxean bete beharreko atzipenaldira kondenatu zuten, eta Egiptoko komunikabideek zentzuratu egin zuten. Ostrazismora kondenatua eta denek ahaztua, Niloren alaba Menderakaitzak erbestean eman zituen bizitzaren azken 18 urteak. 1975an bere buruaz beste egin zuen. Banzer eta Barrientosen diktaduren garaian, 60ko eta 70ko hamarkadetan, Bolivian izandako sarraskien lekuko izan zen Domitila Barrios de Txungara. Ondorioz, gazte-gazteri sentitu zuen borroka sozialistaren eta mehatzarien borrokaren parte zela. Gauzak horrela, ezkerreko fronte iraultzailean eta askapen nazionalerako ejerzitoan hartu zuen parte. Langile militante izateagatik gainera, urteak eman behar izan zituen klandestinitatean eta espetzean, eta bertan semea ere galdu zuen. 1975an hitzaldia eman zuen Nazio Batuen erakundeak emakumearen nazioarteko urtearen kariaz antolatutako goi bileran. Preso politikoak askatzea, errepresioarekin amaitzea eta askatasun demokratikoak indarrean jartzea eskatzeko goze grebari ekiteko beharra zegoela planteatu zuen emakume mehatzari talde batek 1997ko abenduan. Bada Domitila, Doña Domi kamaradentzat, izan zen taldearen bozeramailetako bat. Alderdiaren babesa izan ez bazuten ere, aurrera egitea erabaki zuten Nelly de Paniagua, Aurora de Lora, Angélica de Flores eta Luzmila de Pimentel emakume mehatzariek. Domitilak ere bai, noski. La Pazera joan ziren eta bidean jende gehiago batu zitzaien. Ordu gutxi batzuetara, milaka ziren greban parte hartzen ari zirenak. Goze greba hasi eta 23 egunetara, herriak Boliviako kaleak hartu eta diktadura amaiarazi zuen. Si me permiten hablar, testimonio de Domitila, una mujer de las minas de Bolivia lan biografikoak
jaso zuen emakume haien balentria paregabea. 2012an hil zen Domitila, bizitza osoa bere herriko neoliberalismoaren aurka borrokatzen eman eta gero. Lidergo, integritate eta koherentzia politikoaren eredu izan zen. Domitilaren neka ezintasunak eta haren borroka militantearen erresistentzia karrituta, honako pasarte hau eskaini zion Eduardo Galeanok Trilogia del Fuego ezagunean. Domitila grita contra los asesinos desde lo alto del muro de un cementerio. Ella vive en 2 piezas sin letrina ni agua, con su marido minero y 7 hijos. El 8º quiere salir de la barriga. Por insultar al ejército boliviano se la llevan presa. Un militar le escupe la cara, ella le escupe la cara y él le da una patada. Le di un sopapo, me apretó mi cuello y estaba por ahorcarme. Del puño lo había agarrado y lo había estado mordiendo. La encierran en prisión y sobre la tierra fría nace y muere su hijo. Muturreko baliabidea dira gose eta egarri grebak. Zaurgarritasun maila handiari lotuta egon ohi dira, eta gorputza politizatzea dakarte, alegia gorputza bera dela aldarrikapena eta protesta egiteko tokia. Egoera latzenean dauden gizarte taldeetako emakumeek sarri jo dute gose eta egarri grebara, naiz eta hiltzeko edota kalte konponezinak izateko arriskua handia den. Horra hor, Aminatu Aidar aktivista saharrak, Lanzaroteko aireportuan egindako greba luzea. Edota Europa eta AEB-tako azken harrera krisian migrazio politiken aurka egindako protestak. Dena dela, horrelako grebak dituzten ezaugarriak direla eta askotan ez dira behar bezala erregistratuta geratu. Milurteko berriko krisi ekonomiko, sistemiko eta zibilizatzailea ez da bizi izan dugun lehenengoa izan. Modernitatearen ikuspegi androzentrikoan errotutako sustrai sakonak dituzte horrelakoek. Berria da, ordea, krisi horren eraginetako batzuk areagotu izana. Joan den mende hasieratik martxan den globalizazio prozesuaren ondorioz. Adibidez, biziagotu egin dira kapital fluxu eta zirkuituak. Eta ondorioz, egoera bereziki zaila egin zaie txirotutako herrialdetako emakumei lehenengo eta planeta guztiko gero. Prozesuarekin batera etorri dira privatizazio, erstura eta prekaritate politika ugari ere. Eta horrek arriskuan jarri du bizitzaren iraunkortasuna bera ere. Horren guztiaren eraginez, eskala globala hartu dute ikuspegi feministak eta emakumeen protagonismoak ere. Suspertutako mobilizazio dinamiken ezaugarrietako bat bilakatu dira Frantzia, India, Korea edota Kamerun bezalako tokietan. Moda produktuak neurririk gabe kontsumitzen ditu mendebaldeak, eta ondorioz, izugarri hazi da eskulanaren demanda herrialde batzuetan. Vietnam, Bangladesh, Pakistan eta India dira ezagunenetako batzuk. Sektore horretako langile gehienak emakumeak dira. Herrialdeotako landa ere mutxiroenetatik etorritakoak hain zuzen ere. Hiri handien kanpoaldean dauden lantegietara joaten dira, beren eta senitartekoen lan baldintzak hobetzeko esperantzarekin. Eta lanaldi amaiezinak egiten dituzte huskeria baten truke. 1982an Bonbaiko greba handia egin zutenetik baina, bor-bor daude hiriburura eta herrialde osoko industriaguneak. Emakumeek modaren multinazional ahal guztidunen aurka sustatutako protestez gainezka. H&M, Inditex, Prima eta abarren kontra mobilizatzen dira. 2019ko urtarrilaren 8 eta 9 esaterako 200 milioi manifestari, gehienak emakumeak, atera ziren kalera India osoan, sindikatuek deitutako grebari erantzuteko. Korporazioei eta gobernuari eskatu zieten, bidezko soldata ordaintzeko, desjabetze gehiagorik ez egiteko,
herrialdearen kontuetan ez sartzeko, gizarte segurantzaren estaldura aurreikusteko eta gutxieneko soldata igotzeko. Gaur egun, hilean 120 euro inguruan dago. Historian zehar, orain arte, parte hartzaile gehien izan duen greba izan da. Mahala Alkubrako errota erraldoietako ehungintzako emakume langileek greba handia ekin zuten 2006ko abenduan. Eta 2011an Egipto iraultza bidean jarri zuten. 1917an Errusian gertatu zen bezala, lankide gizonak ustekabean harrapatu zituzten, 3.000 emakume lantegietan sartu eta hauxe aldarrikatzen hasi zirenean. Non daude gizonak? Emakumeok hementxe gaude. Grebak Egipto osoan hedatu ziren, ehungintzan hasi eta garraiora, tokiko gobernura, hezkuntzara eta produkziora zabaldu ziren hain zuzen ere. Prozesu hartan gainera, aktivismoan eta grebak antolatzen trebatu ziren ehunka, milaka emakume. Aipamen berezia merezi dute Mansura Espanako jantzi lantegiko emakumeek. 2008an fabrika okupatu zuten zenbait astez, eta arduradunek urdangak zirela esatearekin mehatxatzen zituzten, gauak gizonezko lankideekin pasatzen zituztelako. Bizkaian, 80ko hamarkadako eta 80ko hamarkada hasierako gatazka gogorrenetako bat izan zen etxeko langileena. Oinarrian izan zituen, zaintza lanen inguruko profesionalizaziorik eza eta alor horretako lan legeria falta. Zeinaren ondorioz, etxeko laguntzaileak udalen menpe bai zeuden zuzenean. Aldarrikapenek erantzunik jasotzen ez zutela ikusita, emakumeek beren jarrera gogortu eta itxialdiak egin zituzten hainbat udaletan, sarritan, indarkeria atera behar izan zituzten. Etxeko laguntzaileek baina zenbait sektoreren babesa jaso zuten. Langabetuen asanbladak, mugimendu feminista, irrati libreak, eta lortu zuten beren eskaeratako asko onartzea. Sektoreak borrokan jarraitzen du probintzia hitzarmena lortzeko. Iragarri dute 2019an zehar protestak areagotuko dituztela. Ezinbestekoak dira, gero eta zarragoa den gizarte honetan, zaintzei eusteko. Azken urteotako grebarik luzeenetako baten protagonista izaten ari dira. Soldata igotzea, asteko 35 orduko lanaldia izatea, eta bajei, lizentziei, baimenei eta lan zamari lotutako beste kontu batzuk aldarrikatzen dituzte. Prekaritate handiko beste emakume langile batzuk batu zaizkie, adibidez, garbiketa zerbitzuetakoak. Hoteletako gela zerbitzarien elkartea da. Espainiako estatuko 8 hiriburutan daude. Gaztelaniazko hitz joko batetik hartu dute izena, Lakeli, Lakelimpia. Indiako gizarte zerbitzuetako Anganwadi langile eta laguntzaileak funtseskoak dira herrialde hartako gizarte segurantza eta haurren garapen sisteman. Milioika pertsona hartatzen dituzte, gehien bat emakumeak eta haurrak. Landa eremuetan, elikagaiak eta zaintzak helararazten dizkiete. Egin behar hori baina, emakumei baino ez dagokie. Ez dago gizon bat ere ez, Anganwadi gisa erregistratuta. Eta horren truke, gutxieneko soldataren azpiko ordainsaria jasotzen dute. Delhi eskualdeko Anganwadi sindikatuaren ordezkari den Sibanik dioenez, lan eskubideak lortzeaz gain, patriarkatua eta kasta sistema ezerestea ere bilatzen dute. Bi 2018ko greba feminista historikoa izan zen. 40 herrialde baino gehiagoko erakunde feministek egin zuten bat deialdiarekin. Manifestazioetara ere jendean dana bildu zen, eta lortu zuten greba kontzeptuari beste esanai bat ematea. Agerian utzi zuten aldarrikapen feministen eta langile mugimenduak historikoki aintzat hartu ez dituen gaien alde ere borrokatu beharra dagoela. Zaintzen alde adibidez. Bilboko manifestazio erraldoiari lehen orrialdea eman zioten nazioarteko zenbait komunikabidek. Eta nola ez, euskal feministen historiaren mugarrietako bat bilakatu da mobilizazio hura.
2019ko greba orokor feministak kaleak bete ditu berriro ere, eta iazkoak baino jarraipen handiagoa izan du gainera. Lehenagoko mobilizazioen lekuko hartuta, besteak beste La Manadaren epaiagatiko protestena, milaka grebalari izan ziren manifestazioetan, eta edozein motatako indarkeriaren aurkako jarrera plazaratu zuten. Bizitza ardatz hartu behar dela, eta mugimenduaren adierazpideen anistasun eta askotarikotasuna sustatu behar dela aldarrikatu zuten. Patriarkatuaren, kolonialismoaren, heteroarauaren eta kapitalismoaren aurkako ikuspegitik. Memorian hiltzatuta geratu zaizkigu 10.000 emakume horien irudiak. Irmo erakutsi zuten berriro ere, borrokan jarraituko dutela, oraindik etorri ez den emantzipazioa lortu arte. 2016ko urriaren 3an, Poloniako asteazken beltza izan zen. Gobernua eta abortuaren aurkako koalizioa saiatu ziren lege berria egiten abortatzea zigortzeko, inguruabarrak edozein izan da ere. 5 urtera arteko espetxe zigorra aurreikusi zuten abortatzen zuten emakumeentzat, eta abortuak egiten zituztenentzat. Horren aurrean, beltz jantzitako milaka emakume irten ziren kalera Poloniako hiri garrantzitsuenetan, eta greba egin zuten. Honako hauek bezalako mezuak jaso zituzten pankartetan. Medikoak nahi ditugu, ez misiolariak. Neure umetokia, neure erabakia. Edota, gobernua, ospa neure obarioetatik. Protesten eraginez, Polonian abortua are gehiago murrizteko proiektua geldiarazi behar izan zuen Legea eta Justizia alderdi kontserbadoreak. Eta manifestazioak egiten jarraitu dute emakumeek. Aurtengo urtarrilean, adibidez, kalera irten dira berriro, alor horretako legeria zorrosteko beste saiakera bati aurre egiteko. Mugimenduaren aldarrikapen historikoetako asko jaso ditu milurteko hasierako bultzada feministak, eta gizarte osoa horren parte izateko beharra azpimarratu du. Adin eta jatorri soziokulturalak desberdinetako emakumeak bildu behar dira, denen arrazoiei aurre egiteko. 2016ko urriaren 19an, urteetan zehar antolatzen ibili ostean, eta aste batzuk lehenago izandako feminizioei erantzuteko manifestaziora deitu zuten, Ni Una Menosek eta beste 50 elkarte feministek. Txinparta piztu zen talde batek Lucia Perezen nerabea bortxatu eta erail zuenean. Horren aurrean, ordubeteko lanustea eta Plaza de Mayora martxa deitu zuten. Herrialde osoan zeharreko milaka emakumeek lana utzi eta bat egin zuten deialdiarekin. Beltz jantzita eta indarkeria matxistarekin amaitzea eskatzen zuten kartelak aldean.